Agindua zorra dela ahaztu dutenak dira hoiek, arauzaren trukatzaile diseinuzko ideia berriekin, promesa hundiak baina ero ekonomistek agindutakoei, anakronismoak mantentzen apatia eta nasketa lantzen. Hauek ez dira laguntza eske, ibiltzeko garaia, politika fizioa garaitzen du, errealitatea zeren, bertsio ofizial faltsuen erresuma da historia. Telebistari dire hiritar zintzoen gozamenerako informazio pozontxua, bombardeatuak gara egunero, benetazko zerbait maltzurki moldatu, dena zuzen dagoela sinistarazteko. Orain betxarra duguta, hauoten merezi duguna, zer berpiztuko teluke ilusio berria. Hemen geratuko gara, ia zerbait gertatzen den, banako keri gara jau, norbait amaituko da. Maskaratzen dituzte onkeriak edo zuzenez, gerra zikineteko ere inolako lotxarik ez. Zeregina betetzen omen dute, itxurakeria eta ustelkeria. Baina hori burratu Goenia sinistea ez dakigu nolako garen baina horrek ez gaitu kezkatzen, zeren bertsio ofizial faltsuen erresuma da historia. Telebistari dire hiritar zintzoen gozamenerako, formazio pozontxuak, bombardeatuak gara egunero, benetazko zerbait maltzurki moldatu, dena zuzen dagoela sinistarazteko. Orain betxarra duguta, hauoten merezi duguna, zer berpiztuko teluke ilusio berria. Hemen geratuko gara, ia zerbait gertatzen den, banako keri gara jau, norbait amaituko da. Hemen geratuko gara, itxaropen jarpen lasai, ziatasuna zerutik, balentor bezala.